Prest. Venga, ánimo. Animo. Gaurko platera zer izango da? Ba, bueno, ni uste dut klauru dauzela, Orburuak, ezta? Orburuak, Vale. gaurko honetan orburuak. Edo, las maracas de matxin behitu. Baitare. Bueno, asko ari ez, ja maitxuteko gauze, ja Luiskar. barikoa, santoa, Hori da. Horregaitxe. Bueno, lehen da bizi osagaiak esango ditut. Venga. Orburuak, esnegorriak, limoia, tipula gorria, irina, urdai espikoa eta ordu txuria. Presta zitzeko. Hasi lanean. Vale, ba, venga. Bueno, lehenengo egingo dugune da Orburuak egosi. salda zuri bet. Bai. Ez? Salda zuri bet egitzeko, gura, limoia, irina apur bet eta gatxa. Bale? Vale. Hori mingo hemen. Hori da, horre egoziko dituzu orburuak, ezta? Egozteko, bai. Gatxo bat. Zain, zubizka tapatzia horrela azkarro irekiteko, hola utziko da. Hori bebiztu, bizanen gu. Bueno. Hor, honei, nik egiten dut dena bakarrik da. Ni egozten dut dauen moduan. Bai. Eta gero kendu. Gauze bi, honetaz, niretzat izena garrantzitsua. Esan bidiez, bueno, hemen ikusten da, dauela ondo txarratute, ez? Eta gero, tamainoz, dako lapisoa, ez? Joaten zarenien, aukeratuten, horretan, fijeu, ez? Sarratute, ondo sarratute, eta pixeu, pizka bat okin bideula, bale? Bale. Badakizu, hemendikan aurrea, ikusi, begiratu, itxi eta pixatu. Eta ondo bari madu erosi, ezta? 12 minutu, okingo duguz, sartuko duz holan, dauzen moduan. Beste gauze bat. Etzen diez gorazka eta altza. Bai. Badako zoien zu zer imintzeko plateren bat edo, ba hobe. Holan, engo dana da... Bai. Osapi bat pixu batekin, dolako gauza. Earki. Bueno, beste aldetik, ja... Hau, ja, berotxo. Hemen daku kinpula gorrire, como no. Ni beti erabiltzen dut. Tipula gorria. Tipula gorria. Niretza beste zapore bat emoten txo. Gauzei. Bale, daku kinpula gorria. Eta egingo dugune da, kinpula gorriak. Eta hemen dakuz. Gau, ez diez, gente guztize aldau ikusi, ez dizela. Zure egiten dutuzu garaian konzertu. Claro. Eta ze egiten dugu. Irikintxu bete mon, eta gero, ziketu. Holandako hori zapi baten gainean ipini. Ziketu. Eta gero, sartun, en la famosa... Hori, etxen dauena... Envasadora. Eta okin ja kongelata. Vale? Bueno. Eta gero behartu ala, ateatzen juntentzea pixkanaka. Hori da, zeuz egin dako konserva. Bajat apur pizka bat, Bai. Pirek egingo duguz, holan. Bale, tiretan egiten dituzun bitartean, ezan zure jatetxean mugarran dagoen kokatuta, eta momentu honetan dago erdi-erdian esango genuke, ezta? Bai, dau Granbia, Granbia erdian dau, ni uste dut, danak ezagutzen dauela moyua plaza. Da, Ertzilla kalea doa gorantz, hotel Ertzilla, eta doa berantz, ez? Berantz, el puente Calataba eta horrek gauzen, las torres esoak eta horrek. Gu gauz hor kokatuta, ez? Justo, moyua, albuen horti joan da dau Plaza Jado, gu gauz hor, justo hor bezan. Eta museoetatik handa oso gertu. Museoa eta Guggenheim eta... Territu indarra hartu duen ingurua izango ginuke, ez da? Ba bai, espalditik... Goruntzidua. Baitxe, oin dela gu, hasi ginen nien hor, oin dela 13 urte, bueno, horrek zagoten zan, inor lokal modura, Eta orain,
lokal guztietan dago zerbait. Ondo, da hori. Eta gustuekin egindako lokalak. Ze emoten dago ambientie. Eta denda bereziak, eta hori, eta emoten dago ambientie, ingururi, ez? Hori ere gauza hona da, ez? Aldamenian, beste lokaletan ere itxitegon berrian, beste bat bestiekin alkarlanean, joku bat. Egun baten etorko da zure tabernara, eta beste egun baten joango da bestera. Badakon beste aukera batzu be, sarri etorko da, no? Bai. Ni uste dut lan eta... Bai, dago pasako kalia bat badat horrek aberaztu egiten du baita, hori da. Arki. Beti dako, ardau pizka bat be bai. Ardo txuritan. Hau ja, itxiku. Ardo txurila, bezala, bera botadun, bezala bizkaiko txakolina. Hombre, okintze. Gaia, itxiku. Bai. Ametik, takun, taparen bat. Tapa, bai. Da itxiku, egit. Mentxarki. Ok. Tapatu, eta hobe xen pixkat, utziko dugu egosten. Bai, egosten hau, eta hau egiten. Bera lagatoz. Orburuak egozita hongo dira, ezta? Bai, ni uste, bai. Bai, atara, bai. Hobeto. Hori da. Ui, ama! Oso ondo, Pratika asko dakuzu, no? Ez badaka pixkat, ez pentsa. Ez, badaki. Aspaldi, tener hori egile zan da, Bueno. Bai. Garritu, eta hemen, ezarrez da gertatu. Pasabata. Bitu, zeine. Zer bitu zer? Usein intakona. Usaila. Da kongelata ondiez egozitxe, eta honino mantentzen dute, ez? Bai. Bueno, ia, asko ari ez honegaz, ostan txien. Hau batzea. Bueno, hau, usideles lehen. Bai, batzuk endu izkozu, eta gainekoak arrizkendu. Ja, kendutu dana, honek danak. Apurbet bero dauz, honek itxibidiez otxitxuten. Bai, bueno. Platera aukeratu du, no? Bai. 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 Hortik entzote hori esan da. Hori bai. Tan aukeratuta dakau. Betiko gizu hau. Honek. Garbitu. Zer da, bero-beruak. Bai. Nahiko bero. Nahiko bero. Bueno, bagizu, gero dakule, lo prometido ez deuda eta ekardote ogiak, Ogiak ekarra dituzu. Bai. Erabil dugu zen ogiak eta erabiltzen dugu zen hori. Bueno, punteak bai. Bai. Ogiak badituzue eta egunero zazpi aukera, ez da gutxi gora bera. Bai. Hori da. Ogiak zazpi aukera eta arduak gutxi gora bera 300 bat horrela aukera baitara, ez da? Hori da, izena, nola, hori, 300 bat eukitzen dituzue eskuragarri. Ez da gutxi, Eta gero etorriko da berriz egunero bezala Carlos, eta berak eskainiko digu beste ardo bat. Baina olako jatetxe, karo, kapazidade zenbat zehazte zuek, 30 bat pertsona? Berrogei pertsona balde. Berrogei aldugu sartu, desarrita, bueno, hori, nola iserita, asko aldatzen da. Eta gero, jateko bat badan, berrogei eta marra arte, hori da, ondo. Berrogei pertsona, eta 300 ardo aukeratzeko, ez da gutxi bea, ez da? Ona. Vale, gure batzun, en plata egingo dugu. Bai. Bueno. Tipula gorrian, esne gorriak, biak salteatuta hemen, Juliana eran erakita. Arda zuri zegaz. Dotore ipini. Orburuak. Zuk ere mendikan aurrea, alkatxofai orburuak deituko diozu, ezta? Ziur. Vamos, seguro. Ez daukat ez da dudik. Zantzu ametik aurrera. Gaurtik aurrera. Gaurtik aurrera. Datorren 10 segundora.
dinosu. Hortik aurrera betirako. Hori bai, zigur. Hori da. Bueno, akoranen zaratxo, zer egin dugun? Bai. Bai. Hori da. Hauts. Hau da, ontxuen hautza. Claro. Sekatu makina horretan, eta gero molininotikan pasa, eta haus bihurtzen da, eta orain, hortik dator, horixe. Hori opizko da. Zan du, txo, eta hori da oso bermeokoa, ez da? Ke ba? Zala? Nik ez dut entzun inoiz. Ez? Agarru jo terrenaz. Zer dinosu txo? Inoiz. Txo. Ba, listo. Ba, listo, hemen, gaurko lehen da biziko platera. Orburuak, esne gorri eta tipula gorriarekin. Hori da, gure xefaren ikutuak ezan eta berehala gatoz. Hau daztatzera eta hemen ditugun ogi mordo hauek bat bizien atzetikan estikatzea, ezta? Bale, bagatoz. Orburua, ura, gatza, irina eta limoiarekin egozi. Tipula gorria eta esne gorriak juliana eran ebaki, oliotan salteatu eta ardo txuria gehitu. Orburu egoziei azala kendu eta zatitu. Urdai espikoarekin apaindu. Prest daztatzeko, ezta? Lehen da bizit daztatukoet eta gero ogi kontuak. Venga. Ondo? Aldozu egin, aukeratu, ogi bet daztatzeko. Bazuk esan zein datorkion ondo mendikan? Ba, nik uste dut hauze. Hoxen? Hori da pipaskoa, dako aceituna baltsa, da integrala, da, dako holako toke. Da jaten zunien bera aceitune baltsa, dako zapor handia. Osea, que pro eta zerratik, hola, meme bakita eta tostatu sensazioa? Ze gu, etzen dune da honek ogizek gu erosten du ogize. Baina gero egiten duene da geu prestatu geure erara. Fine etzen du, ze uste dugu honek ogi guztizek, diez bai entrante baterako edo gaztaientzako eta holantxe. Eta inoiz ez du imintzen bigarren plater bategaz horretarako dau ogi betikoa, ez? Horregaitzi da tostauta eta gotie. Bai hemen barroan dauz tostauta, bai hau dauz erreta otilez. Gero azalduko, proba hau, ze otxitxungo da. Oztungo da, arraz eso. Kasu honetan ipiniz kasu orburuak, egozita zatituta, baina beste aukera bat ere bada duzu. Hombre, gu, edo alda era asko dako imintzeko, ez? Bai, gu tabernan imintzen du plantxan, imintzen du bebai tempura moduan, bizek batera. Horari oso goxua dago, Bai. Egozita hola zen ipinitare ondo. Pentsatzen dut plantxan ipinezko ere, beste ikutu bat. Tempurakine, krujiente o kurruskatuarekine, horre zen bezain ona. Ba oso fina, Eta kombinatua esne gorriakin, eta nola ezuk erabiltzen zuen tipula gorria. Bai, erala da, Hori begize da. Bai. Bueno. Eta horrein hori kontuak. Azalduko aporbet hau? Bai, izenak nahi, baina dituzu, zuk esan nola. Bueno, bendaku, hau ataku, bai, ikusteko hemen. Vale. Hemen daku, halako barra bi. Bai. Hau ze da, baget bi, hau da, kipula gorri duna. Beira. Usein eta dana dako, oza, dako usein gozoa. Hau, dako, pasak eta intxorrak. Hori da. Vale? Hau ze da, honek 10 emekuek. Bai. Hau ze, eta hau, da, ogi katalana. Erosten du, katalan bateri. Ikutu, da ikusten zunien ogia, olako txikia, bai, honegaz, pizugaz, ja ikusten zu ogize dala beste... Korpus duna. Dakola ja presentzize ona eta barruen. Horregaitzik honegaz, aldo tegin hau. Hori da, bai. Hain fine egin. Ze esaten badan ogi normala, apurtu birrindu etzen da. Hau ogia dako, esan txuten alen. Hone baltsak, dira azeitunak eta pipek. Eta hau, ordea, da hau, proba, eta da normala, trigo,
trigo normal eta korriente. Beste aukera bat da hau. Hau dako izena focaccia. Ez? Focaccia erabiltzen da, focaccia da ogi bet. Bai, postrekin da erabiltzeko? Bai, eske dau gazdune, dau azukriakin eta dau tomatikin, tomatika zentze, eta aukera asko dauka, bale? Da, bollo batelez. Hau torrija ekiteko eta adibidez oso goxua? Bai, aldagin, behitu, ikutu. Da, bollo batelez. Gero dauku. Moldekoa. Hau moldekoa, bai hau da moldekoa berezia. Zeitzik, hau niri deitzen datxo tramentzini. Italiarra be bai, eta bai, da sandwichetzekoa. Bai, dako, da beste gauze bat. Dauzelez ogi desberdinek, be bai dauz, honek lakuak bai desberdinek. Zer egiten dugu be bai? Ba, aplastatu. Hau behar dakazukio, aplastatu egiten dugu, aplastatu, eta gero, atateko, aukera okitzeko, ba igual, paloak etxeko. Hori da, makiltxuak. Ez? Edo bebai... Eta hau gero labian zartu? Trianguloak, hori ze. Labian? Labian. Hone geratuten diez, hau, geratuten da holan. Bai? Ez? Eta honek, geratuten diez, horrela. Erdizka edo lan, bale? Bai, gero dau, beste aukera bat. Hori atzo eraino ikusi genituen, begia hundiakin. Atzo usten dezala. Hone zer dira. Ba, hau da, hau ogia, hemen daku gone. Da ogia? Bueno, ez eta bai. Hau da, pizza baten masa bat, ez? Basea, bai, klaro, esan dune, tramentzini da gauze bat, pan bimbo da beste gauze bat, hau da gauze bat, eta erosten zuen beste masa bat, da beste gauze bat. Honek aldiez, hau da oso ona, baina hori sentzatzen bepan aidean baitaren, ez? Hau ez da errezato patie. Eta honegaz, etzen duguna da, ebai, moldetxo bat egaz, egin, edo... Hau adibidez, patia eta jateko taula? Bai, edo egin hau, eta hau diez bardinek. Atzokuak. Sartunde laban, hori bai, berrunda, 40 gradutan. Tope. Toperaino. Etzen da? Altza bezala, hori da. Ni pentsatzen hori izala borobilean bilduta. Ona. Zabata, geratuten da holan. Bai. Krujiente beti. Zetarako erabiltzen du? Ba, bueno, honek... Apaintzeko eta gero jateko. Gehienetan... Holaxe. Bai? Dekoratzeko, bale? Bai, honek bai erabiltzen dugula marinauen txako. Be bai foari sartuten du beti pasas y nueces. Bai gaztaileri be bai. Intxaurrak eta mazpazak. Bai. Gaztaileri be bai, gaztarekin be bai. Eta bueno, gero, astuen jazta. Hone bizek, honeti eskartak. Kartak. Elige una. Aukeratu. Hori, bale. Ba horreta zengu berba. Esan, ze horretzen zuen, zuz pentsaten zu dala. Ja, ez da ogia. Ja, pentsa, ez da ogia. Ez da ogia. Bai. Ez da pasta. Bai, antxekoa da, ez da? Bai? Bai, ez ogia eta ez pasta. Da esatilez, lamine bat. Bai. Pastina, ogia birtute. Hori da. Oso fin. Bai, kaneloia ez dateko sensazio batekin, baina testura korjintiakin. Bai, gero da ogia. Hori da. Hau dakona ona da, hemen imintzen zune, hau ez tala... Zalazueko antxo bat adibidez? Hau ez tala bigunduten. Hori da. Ez? Holan mantentzen daue bai. Eta horretarako gauzetik. Azkar jarmer, jartzen den gauzare, olioa baldin badamaki, jarri. Pini eta barrura. Da horregaitzi, ba, bueno, ni pentsatu dut hau dala interesantie, ikusteko dauzela aukera asko. Aukera asko, etxeko. Ba, ikusi, ez aukera zabala dakan, jatetxean 7 aukera egunero. Maridajea bezala, arduakin egiten egian bezala, kasu ondan, ogilakin ere bai. Gaur potentea zigea, lehen da biziko platerakin bakarrik goaz, eta berehala gatoz bigarrengo platerakin.